Lortu indugu Boltzmannen banaketa, eta hauxe dugu Ni dala N eber minus epsilon I zati K T, Boltzmannen konstantea bider T, zati irikiko batukaria eber minus I zati K T. Eta mentxe zatitzen dagoen adierazpen honek badauka esangure interesante bat, eta erabilgarritasun interesante bat. Eta honek badauka izen bat, hauxe da partizio funtzioa, zetarekin adierazten da. Hauxe du gure partizio funtzioa. Eta hemen ikusiko dugun bezala partizio funtzioa hau, bada edozein funtzio termodinamikoaren sortzailea dugu, eta hori begatik esaten dugu, honek baduela itzelezko erabilgarritasuna. Eta hemen egingo duguna izango da, hiru funtzio termodinamiko diferenteen sortzailea dela adieraziko du. Alde batetik, barneko energiarena. Nola jarriko dugu barneko energia, jarriko dugu zuzenean zaren funtzioan jarriko dugu. Orduan, U badakigu dala barne energia iriko batukaria NI. Bueno, bai, haus ere jar geneza hementxe NI. Hementxe daukagun Boltzmannen banaketarekin ordezkatu ezkero, hau da lortzen duguna. Eta hau bera, erraz ikusten da zuzenean, honen berdina dugula. NKT, zaren logaritmo nepertarren terekiko derivatu partziala, edo bestera batean jarrita. NKT, teren terekiko, zaren logaritmo nepertarren terekiko derivatu partziala da, zaren terekiko derivatu partziala, zati zeta. Eta zaren terekiko derivatu partziala, erraz ikusten duzue nola zati zeta goiko adierazpenaren berdina dugula. Beraz, zeta zein den zetaren adierazpena izan ezkero, zuzenean atera dezakigu zein den berari dagokion barneko energia. Hori alde batetik. Orain, bigarrena, aztertuko dugun bigarren funtzio termodinamikoa. Entropia izango dugu. Berriro, horretarako ezinbesteko izango dugu Boltzmannen hipotesia. Entropia dugu, Boltzmannen konstantea, omegaren logaritmo nepertarra. Gu badakigu, omega dala, berriro, askotan jartzen dugun bezala, n faktoriala, biderkaria, Ni faktoriala. Horrekin ordezkatzen badugu, eta logaritmo nepertaren barruan jarrezkero, hau da lortzen duguna. Orain, ohikoa dugun Stirliren adierazpena erabiliko dugu faktoreak hemetik kentzeko. Hau da, lortzen duguna hori egiten badugu. Eta ondoren egingo duguna izango da, hementxe agertzen den adierazpen horiek, hementxe Boltzmannen banaketa egingo duguna izango da hemetik ordezkatu, eta adierazpen horik nolabait lortzeko. Hementxe Ni horretan, Boltzmannen banaketa sartuzkero dena zetaren funtzioan izateko, honetara heltzen dugu, termino batzuk simplifikatzen dira, eta adibidez hau da geratzen zaiguna. Berriro, hau barne energiaren berdina dugu, beraz hementxe daukagu U zati K BT, baina biderka egiterakoan U zati T geratzen zaigu, eta bestaldetik hementxe geratzen zaigun beste ekarpena da NK Boltzmannen konstantea zetaren logaritmo nepertara. Hauxe dugu beraz, beste bigarren funtzio termodinamikoa berriro zetaren funtzioan. Eta energia, barne energiaren adierazpenerako berriro erabil genezaken lehen lortutako zetaren funtzioan adierazpena. Eta azkenik, interesante izango dugun beste energia askia, F energia askiaren adierazpena lortuko dugu, Helmholtzen energia askia deitzen den. Eta hau zein dugu? U minus TS dugu. Bueno, egin behar duguna beraz, hementxe egingo duguna izango da, erraz ateratzeko S, ordezkatuko lehen ateratako adierazpenarekin, eta hementxe barne energiarekin lotutako ekarpenak simplifikatzen zaizkigu eta bakarrik eratzen zaigu adierazpen hauxe. Beraz, hauxe dugu, energia askiaren adierazpena berriro, zeta partizio funtzioaren funtzioan daukagu. Eta adibidez, energia askia izan ezkero, orduan, berriro, helburua da lehenengo zeta lortzea, eta zeta lortuz, nahi dugun funtzio termodinamikoa lor genezaken hemen ikusi dugun bezala, ez? Adibidez, orduan, energia askia lortuzkero, orduan, ja lortu dezakegu hainbat beste gauza. Adibidez, sistemaren egoera ekuazioa lortu genezake hementxe dauzkagun
hementxe daukagun erlazioa erabiliz, termodinamikatik jasotako erlazioak aplikatuz lor dezakegu egoera ekuazio. Horrek esan nahi du, presioak, volumena eta temperaturaren funtzioan duen adierazpena. Beraz, ikusigun bezala oso erabilgarria izango dugu partizio funtzioaren adierazpena lortzea lehenengo, sistema araberako izango duguna, hortik nahi dugun beste funtzio termodinamikoaren adierazpena lortzeko.